Gazteen lan bizitza ez da gaur hasi aldatzen. Urte askotako eraldaketen emaitza da. Azken hamarkadetan, lan merkatua gero eta azarrago aldatu da. Globalizazioak eta teknologiaren garapenak lan egiteko moduak eraldatu dituzte. Gazte askorentzat, etorkizuna planifikatzea gero eta zailagoa bihurtu da. Eta aldi baterako lanak eta egonkortasun falta ohiko bihurtzen hasi dira. Lan egiteak ez du beti independentzia edo lasaitasuna bermatzen. Batzuetan, aurrera egitea baino gehiago, leku berean geratzea sentitzen da. Enpresek malgutasuna eta lehiakortasuna lehenesten dituzte. Gazte askok, ordea, ziurgabetasuna bizi dute eguneroko errealitate bezala. Gero eta gehiagi dira euren ahotsa entzuna ez dela sentitzen dutenak. Horrek erakundeekiko eta ordezkaritza ereduekiko distantzia sortzen du. Gazte askok sentiten dute euren errealitatea ez dela behar bezala ulertzen. Prekarietateak ez du ekonomian bakarrik eragiten, jamas, etorkizunaren ikuspegian ere bai. Batzuentzat, gazteen egoera lan eredu berri baten lehen seinalea da. Eta gaur gazteek bizi dutena, bihar gizarte osora hedatu daiteke. Prestakuntza izan arren, askok aukerak gero eta urrunago ikusten dituzte. Talentua eta motivazioa galtzea, erronka kolektibo bihurtzen ari da. Baina egoera hobetzea, belaunaldi oso baten etorkizuna indartzea ere bada. Baitan ni, egonkortasunean eta aukeretan inbertitzea, etorkizunean inbertitzea da. Gazteen egoerak gizarte osoaren norabilea erakusten du. Etorkizuneko lan merkatuaren isla izan daiteke gaur ikusten duguna. Gazteen etorkizuna, ben guztion etorkizuna ere bada.